Jarraian, fx berdin erro gx erako funtzioen definizio eremuak aztertuko ditugu. Hemen daukagu definizio eremua nola kalkulatu behar den. F alako funtzio baten definizio eremua da zenbaki errealak non gx handiago berdin 0 den. Hau da, erro barrukoa, positiboa edo 0 izan beharko da kalkulatu ahal izateko. Funtzio guzti hauetan ez da berdin gertatzen. Honek indizea bezala 3 du. 3. erroa da. Horrek esan nahi du definizio eremua erro osoa izango dela. Zergatik, x-ken bat positibo zein negatibo izan, 3. erroa egongo baita. Honetan aldiz, egon ahal izateko erro barrukoa handiago edo berdin 0 izan behar da. Horregatik, definizio eremua aztertzeko inekuazioak ebatzi beharko ditugu. Ebaz ditzagun banan-banan. Fx-en definizio eremua. Horrela ere izenda dezakegu dfx. Funtzio irrazionala da eta bigarren erroa daukagu. Beraz, definizio eremua da x zenbaki erreal guztia non x-ken bat handiago edo berdin 0 den. Hau da, erro barrukoa, positiboa ematen duten balioen multzoa. Beraz, x-ken bat noiz den handiago berdin 0 ebatzi behar dugu. Hau, lehenengo mailako inekuazioa da, inekuazio simplea. Ebazpena zuzenean egin dezakegu. Zeintzuk x-ek betetzen dute inekuazio hau? X handiago berdin bat direnek multzoa. Hau da, batetik aurrerako guztiak bat barne. Inekuazio hau grafikoki ere azter daiteke oso modu errez batean. X-ken bat berdin 0 ekuazioa batziko dugu, soluzioa x berdin bat puntu esanguratsua, eta gero zuzen bat erabiliko dugu zehazteko inekuazioa betetzen duten x-ak zeintzu diren. Zuzen erreal honetan, referentzi puntuz nagusiena 0 puntua izango da, unitatea ere kokatuko dugu, hemen balio negatiboak, eta berez x-ken bat handiago berdin 0 betetzen duten puntuak, x-ken bat hemen egiten da 0 bat denean, x bat denean, eta gero aztertu behar dugu minus infinitotik bat arte, eta batetik aurrera zeinua, x-ken baten zeinua. Orduan, x-ken bat espresioak ze zeinu izango du balio guzti hauetarako, minus bat denean, minus bi denean, 0 denean, beti x-enekoan ordezkatuta balio negatiboak ateako dira. Badenean esan dugu 0 balio hartuko duela, eta batetik aurrera, bidenean, irudenean, balio positiboak hartuko ditu. Beraz, balio guzti hauetarako existituko da erroa, definizio eremua, batetik aurrerako balio guztiek osatuko dute. Gx-en definizio eremua. Esan dugu, 3. erroa denez gero, R osoa izango dela. Hau da, x edozin izanik, barruko balioa positibo zein negatibo izan, 3. erroa existituko da beti. Hx-en definizio eremua. Hemen kontutan hartu behar dugu, alde batetik espresioa, zati espresioa daukagula, eta bigarrenez izendatzailean erro karratua daukagula. Beraz, funtzio hau ez da existituko, erro karratu honengatik x-ken bat
positiboa edo 0 ez bada. Zatiketa honengatik izendatzailea 0 denean ere ez da egongo funtzioa. Beraz, definizio eremua hx funtzioarena hauxe da. Zenbaki erreal guztiak non xken bat esan dugu ezin dela negatibo izan, ez da 0 ere handiago berdin 0 den. Berez, f bat ebatzi eta gero badakigu hori gertatuko dela x handiago bat denean. Inekuazio honen soluzioak grafikoki adierazten baditugu hauek izango dira. Batetik aurrerako balio guztiak. Kasu honetan, bat zenbakia ez dago barne. Horrela adieraziko dugu definizio eremua. hxen definizio eremua batetik aurrerako balio guztiak bat ez dugu sartuko.